16. Orrialdeko 6. ariketa honetan eskatzen digute multzo konkretu batzuk desberdintza eran emonda, hau da, baldintza konkretu bat bete behar duten zenbakien multzoak adierazteko edo tarteran, hau da, parentista kortxetekin, edo eta grafikoki, modu bieta. Kogoratu, guk, hauek agertzen direnak hemen, beti idatziko dugu laurandik. Bale? Erre, non eta baldintza. Minus iru txikinago do bardinek, txikinago do berbi, eta horari. Bai? Bueno, zelan egin hori, ba, grafikoki, argi dago. Minus iru eta bi hemen, bardin agertzen denez, baltza eta tarteko guztiak. Puntu baltza direnez, kortxete bi, eta da, minus iru, bi, hau da, tarteran idatzita. Bale? Beren kasuan, bai, x barne r, minus bat txikinago x txikinago bost, grafikoki, minus bat bost, parkatu, zuria, eta grafikoki olanik, eta zuria direnez, minus bat bost, parentesiak. Beste bat, horrako tau, bai, c, da, x, erreala non, 0 txikinago x txikinago bardin 7, ba, grafikoki, 0, 7, 0 puntu zuria, bestean baltza, horanik, eta zuria denez parentesia, eta baltza denez kortxete. Eta amaitzeko, daukagu, ekizak nolako dira hauek. Kontuz, ze irakurri barik ipinita dagoena egiten baduzue, normalian ekiz izan denez txikinago eskumaldean agertzen den zenbakia baino, ba, engozunukete danok onaino, hau edanak, bai? Ba ez, irakurtzen baduzue, hemen ipintzen dago, ekiz adala handiagoa minus bost baino, eta handiagoak hemen dauz, bai? Minus bost ez da sartzen, ez da golako bardin, ez? Beraz, puntu zuri hemen. Taran, idatziko dugu, minus bostetik, zein da hemen dagoen azkenengo zenbakia, ba, plus infinito. Bale? Olakoetan kontuz, bakarrik baldintza bat agertzen danean, alda agertu normalian erabiltzen den kontraku itxurarekin. Bai? Atxikinago emoten dago izango dela, ze beti izan dira txikinago ikurra, eta ontsi handiagoa da. Bale? Kontuz honeaz.